Kaixo, familiak! Bueno, oraingo hontan zoko jolasa bururatu zait, bai? Jolas honen helburua da pixka bat ume guztiak eta baita gu ere sentitzea familian zerbait eskaini dezaketela, ez? Askotan guk egiten ditugu gauza guztiak etxean eta ez diegu aukera ematen baliogarriak izateko eta beraiek hori sentitzeko. Baita ere bakizue adin hauetan LH-en umei asko gustatzen zaiela zer daukaten ona adieraztea eta baloratzea beraiek, ez? Orduan nik uste jolas hau aproposa dela hori guztirako. Zoko batean bakoitzak aurkezten ditu bere produktuak, baina gure zoko honetan egingo duguna izango da norberak etxekoei eskaintzen aldien zerbitzu bat proposatu. Claro, aurretikan bakoitzak bere zertan den ona, ze gustatzen zaion egitea, zer eskaintzen aldio bere familiari pentsatu beharko du. Eta gauza arruntak, senzilloak eta txikiak izan behar dira. Masajeak dakite egiten zerbait ordenagailuan, dantza bat erakusten aldizut, aholkutxo batzuk ematen aldizkizut, ez dakit, irudimena zabala da. Eta norberak prestatuko du zokoan bere zerbitzu horrekin izango duen postutxoa, bai? Nola saldu, berak eskaintzen duena, bai? Behin montatu dugunean postutxoa, hasieran igual helduak juten dira zokora ikustera zer eskaintzen duten, bai? Eta erosten dituzte produktoiek, esan nahi dut, beraiek eskaintzen digutena egiten dugu, eta ondoren, alderantziz, guk eskaintzen dizkiegu gure produktua, gure eskaintza edo guk eman dezakeguna beraiei, bai? Ondoren hitz egin daiteke horri buruz, ez? Ta nola sentitu diren, edo besterik gabe ikusiko duzu beraien aurpegitan nola sentitu diren. Venga, animatu familian artean baloratzera.